Bale. Bueno, arratsalde on danoi eta ongi etorri gaurko udal osoaren ohiko bilkura. Gaurko eguneko lazerrendan lehenengo puntu daukeu, aurreko bilkurako aktaren onespena ala badagokio. Bi aldu zatzuten bai audioak tie eta bai papelezkoak tie, apirilak 29 da. Ez dakit bat ematek zehozateko dauken aktin inguruen, bale, onartutzat ematea. Bale, urrengo puntua pasau aurretik eta audioak tan grabaute gelduko alako eta ikusi iztalako iten, aitzeanin, bai komentaukot gaurko bilkuran azkoitia baiko kide bat falta dela eta EH Bilduko 3 kide falta diela. Bale. Bigarrengo puntue. Euskal Autonomia Erkidegoko polizia kidegoetako agenteen kategorian sartzeko 7. hautaketa prozesu bateratuaren kudeaketa materialaren gomendioa, polizia eta larrialdietako Euskal Akademiari emateko hitzarmenaren onespena. Bueno, punto hau oinarte gexotan ekarri izen deu, momentu hontan udaltzaingo 2 plaza dauzke gutxik, eta, bueno, osek betetzeko aurreko urtetan egin deun bezala, arkautekin hitzarmen hau sinatzie proposatze deu, kudeaketa prozesue bertan eke benin, bateraue izendaxen, eta hartaguk hemen prozesu individualik martxan ez jartzeko, horreke baliabidek eskatzeitu, eta lehendik badauzkeu prozeso batzuk martxan, eta beste urtetan bezala, kasu honetan, 7. hautaketa prozesu baterauen parte hartzie proposatze deu. Irizmena bi aldu zitzai zuten, eta hoxe da, 2 plaza dauzkeu utzik, eta bi hosek betetzeko hitzarmen hau sinatzie. Honen ingurun zehoz ezateko, baina nire? Bai, PSeren aldetik hitzarmen honen alde bozkako deu, udaltzaingoko hutsuneak modu eraginkor, garden eta koordinatuan betetzea ahalbidetzen duelako, eta polizia eta larrialdietako Euskal Akademiaren bidezko prozesu bateratuak, hautaketa prozesu bateratua eta kalitatezkoa bermatzen duelako. Eskerrik asko, Jose Joaquin. Bueno, guk aurreko hitzarmena onartzeako, azken hau momentun sartu zen hemen, Somaxe biderauteko prozesu bat, eta guri azkeneko momentun zalantza sortu zizkun, eta ez gizon gure hitzik eman. Gaur egun ondik Somaxe biderauteko eta Getariz eta Azpeitiko udalak parte hartu duen prozesu hori bere osotasunin gara ube da hola informago itezua, eta bateko arazo batzu duki ditula, eta hori hola hitzarmen honi gure hitza emango xogula guke. Baina, ez beste herrixetako merixun hartin daon movimentue, eta horrek herri bakoitzeko idiosinkrasia ulertzeko kartzetun zailtasunek, eta euskerin ezagutzikin eta hauren arazuk maigainin jarri behar. Bai, eskerrik asko, zuek zehoz esateko? Atzaldeon, guk EH Bildutik esan, aurreko kudeaketa gomendio hartan esan genuen bezala, ez deula besteen polizia eredu hau, ez deula besteen kudeaketa gomendio hau, absteniu ingo geha. Ikuste dugu badala posible beste polizia eredu bat garatzea. Ikusi besteik ez dago ze polizia eredu bultzatzen eta garatzen arkautetik, eta ez dugu babestuko hau. Bale, polizia eredua, gure kasun polizia, baina udaltzaingoatik hitzeiten nahi geha. Etxeien eta herrixetan etxeien prozesutatik ere arkautea gun berda, formazio itea, eredu berdine da, eta tribunaletane parte hartze benak pertsonal berdine da. Orduan, guri honek etxeiuna da erreztu, baliabidik hautaketa prozesu honetan, arkautek jartzeitulako. Udaletik egingo baldin magenduk ere, antzeko prozesu bat inberko genduke, ipini berdien probak eta abar, baite balidaute izen berde belako arkautetik, eta esan detan bezala, gero formazio ere bertan inberko litzekelako. Orduan, nik usteet, askoitxik aratagoko polizia eredua esko jaurlaritzan itzein berreko gai bat dela. Momentu hontan daukeun legiek udaltzaineke barnez hartzeitu, eredu horren barnez hartzeitu, eta lege hori daukeun bitartien guk udaletik gutxien leike dugu. Zandetan bezala, hautaketa prozesu ere geu jarriko bagenduke, arkauten onespena berko genduke, eta
eta formazizure bertan inberko luke be. Orduan, bueno, lege hori daun bitartin behintzet, lege hori akatatzie tokatzezaku, eta honek ekeiuna da erreztu. Mugimentue ekidikie, ez detuzte, erabatea bestea ekidingo litzekenik, hizkuntza irizpidiek markauta dauzkeu, guk eskatzeiteunak, eta perfil hori beteta ukiberko luke be, eta normalien behintzet oinarte etorri dinak ala ekarri debe, eta egiaztau debe perfil hori badauke bela, gero beste gauz bat da, bueno, nik ustet, herridan eta basatzezakula ez, sekule baino jende gesoktaki euskeraz, baino erabilerie, bueno, ez da, guk nahiko gainekue. Orduan, hemen nik ustet jakin, bakibela, eta tozte, igual ezain herri euskaldunetatik, behosen egunerokotasunien gutxixo ibiltze be, eta orduan, gero amene, erabilerie iteko, zailtasun gexo. Baina batinen jo bestinen, perfilek berdinek eskatzeteu, porque gure errepetie jarrike daude perfile eskau berdau. Orduan, hor ez da, desberdintasunik guk egin prozesue, ala arkautek egin prozesue. Niretzat, da hona da, baliabidik. Eta gero igual egon leike bate, ze jende aurkestean, igual herrire nik animatzet, hemendik herriseta aurkesteienak arkauteare aurkesteko eskatzie, zeren antzeku edie, egin berdien probak, bai batin eta bai bestien. Eta eberrela, hola behintzet, lortze deun, betetzie falta zaizkun bi plaza hosek. Orduan hori esan da, ez dakit, batemate beste zehoze, bestela bosketa garreko genduke. Aldeko boskak, astentzioa, Elena emaitza, mesedez, mikrue. Aldeko boskak, EAJPNU-en, gaur etorri zazpi, Azkoitia baiko 2, EH Bilduko EPS-eko 1, eta gero H Bilduk astentzioa, 3. Beraz, onartute gelditzea. Hirugarrengo puntua pasatzea, aurrekontuari buruzko informazioa, baiero bezala bialdu satzute, kontu hartzaietatiken bialtze joen kapitulozka nola dijuen aurrekontun evoluzizue, beti bezala, erozein galdera atiek irikite, etortzeko, edozein galdera zalantza ukiezkeo behintzet erantzuteko, eta laugarrengo puntua pasatzea galde erreguak. Ez dakit, batematek zoz esateko dauken, bildukez, zuek ez? 6 eta 8 minutu du nien, gaurkoe bukautzat emate dugu. Eskerrik asko da noi.